Iepa, kaixo, zemos. Sartu beha, ja, amaseigarrengo bastian, bi aste barru, ja, triatloia egiten nengo beha, que azkenengo txampan sartu beha, beraz, eman egurra. Hasingo beha, aste honetan bost entrenamendu egiko ditugu, eta bueno, nahiko lasaiak dira, baina alare bakigu hor puntu hori badakaula izango dira. Astelen, aste arte, ostegun, larun bat eta igande. Beste gabe, hasingo beha. Astelena, igeriketa, hartuko ditugu aletak eta ingo ditugu 800 metro, baina 800 metro egingo ditugu bizatitan, 75 metro bat intensidadean eta 25 metro hankak lantzen. Bukatzean, 800 metro bukatzean 80 segunduko atxeden egingo dugu eta jarraituko dugu aletak eta palak hartuta 700 metro igeri iten. Hori bai, 700 metroak bi motatan ingo ditugu, 700 metroak ingo ditugu 75 metro bi intensidadean eta beste 25 metro lau intensidadean. Bukatzean berriz 80 segunduko deskanso ingo dugu eta 50 metro zero intensidadean ingo dugu eta ariketa osagarri bezala, beti bezala Hektorre jartziguna da, pesak. Asteartea, bizikleta. Hartuko dugu bizikleta eta ingo ditugu 80 minutu bat hiru intensidadean, 85 eta 85 RPM edo kadentzian eta entrenamendu bukaeran sartuko jau serie txiki bat. Ingo duguna da, 6 bider 2 minutu, 6 aldiz 2 minutu, baina 2 minutu horiek 2 motata ingo ditugu izango jau. 30 segundu progresiboak, zerotik lau intensidadea eta beste 80 segundu lau intensidade horietan mantenduta. Atxeden bezala ingo duguna da 2 minutu bat intensidadean eta horrela 6 aldiz. Osteguna, korrikako entrenamendua izangoa 10 minutu bat bi intensidadean, gero pasako gara serie batzuk itea dela 3 bider 5 minutu, hau da 5 minutuko 3 serie, baina 5 minutuak bi zatitan banatuko ditugu. 3 minutu hiru intensidadean ingo ditugu eta beste 2 minutu lau intensidadean. Gero deskanso moduan, atxeden moduan 2 minutu bat intensidadean imerko ditugu. Hori bukatzean pliometria ariketak ingo ditugu eta bukatzeko 5 minutu zero intensidadean ingo ditugu. Ariketa osagarri dezela korrikakin batea beti kore jartzeigu Hektorrek. Larunbata, igeriketa. Hasiko gara lau bider 100 metro egiten, hau da lau aldiz 100 metro egiten, ingo ditugu bat intensidadean eta respirazion bilateral landuz eta batetik beste 15 segunduko atxeden utziko dugu. Hori bukatzean aletak hartuko ditugu eta ingo ditugu 8 bider 25 metro, 8 aldiz 25 metro, baina hau bai hankak landuz bi intensidadean eta batetik beste 15 segunduko atxeden utziko dugu. Jarraituko dugu 2 bider 50 metro egiten, hau da 2 aldiz 50 metro, 25 metro ingo ditugu progresiboak eta beste 25 metro ingo ditugu regresiboak, hau da askotik gutxia. Azkarrazik eta mantxo bukatu. Batetik beste 15 segunduko atxeden utziko dugu, bai. Gero pasako gara beste 2 bider 50 metro egitea, baina hemen ingo ditugu 25 metro sprint modura eta beste 25 metro hiru intensidadean. Hemen batetik bestea 80 segunduko atxeden utziko dugu. Eta hori bukatzean pasako gara azkenengo zatira izango ala pula hartu, palak hartu eta ingo ditugu 12 bider 25 metro, hau da 25 metro 12 aldiz hiru lau intensidadean eta atxeden moduan 30 segundu batetik bestea. Bukatzeko 100 metro zero intensidadean ingo ditugu eta horrekin larunbateko entrenamendua bukatutzat emango dugu. Igandia, bizikleta eta korrika ingo duguna dana preparatu, bizikleta hartu eta bizikleta utziko dugun lekuan korrikako gauzak prest euki. Eta hasiko gara 80 minutuko entrenamendu bateten bizikletan bat lau intensidade bitarte hortan 85 eta 85 RPM edo kadentzian eta importantia jartzeguna Hektorrek da entrenamendua malkartsua izan berdula. Bulkatuko dugu entrenamendu malkartsua, utziko dugu bizikleta, jantziko ditugu zapatillak, aldatuko gara azkar eta ingo dituguna da 20 minutu bat bi intensidadean, hori bukatzean pliometria ariketak eta bukatzeko 5 minutu zero intensidadean. Honekin aste guztia bukatuta eukiko genuen eta ja azkenengo txampan sartuko gina. Bertan gaude, baina ez zaigu asko geratzen. Eman egurra eta segi hortan. Animo!